Benetan zoragarria izan da, azkenean denok batera ikuste eta guzti oso polita izan da, eta berri egingo nuke. Taldearen argazkia egitea, azkenean betaurrekoekin eta guzti ikustea beste batzu eta oso polita izan da, eta dibergarria. Taldeka lan egitea eta hori kolaxak egitea eta guzti, oso polita. Kolaxak azkenean argazki batzuk erakutsi ziguten eta guk moztu egin genuen eta guzti eta hori, pegatzen. Museum Laben museoa laborategi bihurtzen da, hitzak esaten duen bezala laborategi bihurtzen da. Eta orduan gertatzen zaiguna da, ikertzeko gune bat sortzen dela, esperimentazio gune bat, eta taldean aritzeko baita ere. Ez bakarrik gu museoa, baizik eta ikasleak ere, barne hartzen dituen proiektua da, artista ere gainera jartzen dugu hor, erdian. Helburu zuzena da, museoa laborategi bihurtzen da, baina ez da laborategi bihurtzen museoan bertan, baizik eta azken finen gure helburua da museoa eskolara hurbiltzea, ez gelara. Eta hori da egiten dana. Saio guztiak gelan gertatzen dira, nahi eta hola nahi degulako, ez da, pixka bat hemendik atera. Eta gero ja, amaieran bai, beraik ikus dezaten prozesu horren bukaeran sortu dutena, erakusketa txiki bat antolatzen da museoan, eta museoan bertan bai ikusten dute egindako lana museoan gero nola proiektatzen den. Bigarren edizioa da, asmoa 2 urtean behin egitea da, eta Eusko Jaurlaritzak diru laguntzen duen proiektua da. Oraingo honetan, ipini dugun artista Satxa Jauregi izan da, eta hasiera-hasieratik erabaki izan helburuetan hori zegoelako gure bilduma pixka bat arakatzea, astintzea eta hor aritzea, ezta? Orduan museotik lan bat egin genuen, Satxak ere, baina gero ikasleak beraiek ere baita gure bilduma pixka bat ezagutu, argazkiak, multimedia artxiboak eta hortik abituta sortu zen proiektua. Hori arte aukeratzen dugu, Lasarten dagoen instituto bada, Lasarteren kanpokaldean, eta Añorgak Lasarterekin ere beti harremana izan duelako eta gertutasunaren-gatik. Gainera, ez da lehenengo aldia. Orain dela 2 urte beraiekin egin genuen ere, eta beste zenbait proiektu aurkeztu izan dizkiegunean beraiekin egiteko, beti prestutasun handia erakusten dute. Orduan horrek ere laguntzen du gero beraiengana jotzeko gogo horrek. Proiektoran ontarako erabili dugu prozesua izan da abiatu gea museoko artxibotik, auzoko artxibotik, eta hor identifikatu dira argazki batzuk, giza gorputza azaltzen zianak, gehien bat, keinuren bat, mugimenduren bat egiten zeuden argazkiak, eta orduan argazki horietatik abiatuta ikaslei proposatu zitzaien lehenengo klasean kolax batzuk egitea. Bigarren saioa izan zen saio bat nahiko ondo funtzionatu zuna, eta proposatu zitzaien erronka ikasle izan zen kolaxean egin zuten konposaketa hori beraiek gorpuztea. Orduan argazki set bat prestatu genuen, eta orduan beraiek asmatu hartzuten nola egin hartzuten itzulpen bat. Orduan adibidez egin bazuten beso askotako gorputz bat, ez? Zeu kolaxarekin beso asko gehitu zizkioten gorputz bakarrari, orduan asmatu hartzuten beraiek nola egin gorputz bat posatuz, ez? Orduan aldiez jarri zen ikasleetako bat, eta beste ikasle batzuk atzean besoak ateratzen zitzaizkiela. Orduan gero, ideia zen hortik abiatuta, egin genuen argazki saio hori, nahi genuen hor aterazian formak, bat eskalan, gutxi gora bera, forma plano batean bilakatu, forma plano beltz batean, eta orduan ingeradak identifikatu zian, argazki saio horietatikan, eta proiektatu egin zian kartoiaren gainean. Orduan zeuden beraiek, beraien buruaren edo beraien poseen ingeradak delimitatzen, ingerada horiek gero moztu zian, beltzez margatu zian, orduan 3. saiorako zeuden beraiek eta zeuden beraien hitzak. Eta azkeneko saioan, pentsatu genuen polita zela proiektua biltzeko talde argazki bat konposatzea, eta ikasle guztiak konposaketa konplexuago batean koordinatzea edo artikulatzea.
azkenean da irakurketa bat egitea artxibo batek edo garai bateko argazkietatik abiatzen den artxibo batetik, eta hori arrarotze leku batera eramatea, osea prozesu batzuk edo prozesu plastiko batzuen bitartez beste leku batera eramatea, ja ez dianak identifikarriak, argazki artxiboko argazki moduan, baina aldi berean jatorrian daudenak, orduan badago horrelako bidai bat, egiten dezuna, eta batez zer pasen dela beraien gorputzetatik, importantea dela. Azkenean bada tailerrean egin danaren erregistroa, argazki orokorra, hemen ampliatuta daukagula, azken saioan egin genuna, pixkat hobeto ikusten dela, azaltzen dela iruditan zer dan egin genuena. Eta gero, sortutako material horretatik abiatuta, egin dugu ere beste egitura hau, pixkat gogorazten dula, jatorrizko momentu hori nun ikasleak topatu ziren, argazki gora izen moztu zati horiekin mahai gainean,